ikerralean gaur egingo dugu marza honetan, zalatu gure dugu, gastu soziala gero eta murritzagoa dan bitartean, gastu militarra, pasaden urtean, 2.000 milioi eurokoa izan zela, ba, gure autonomia erkidegoan, zonalde honetan industria guztisa, ba, bertan bera utzi dute, soldata gero eta prekarioagoa dire, 2012an 12 familia kota egin zituzten beraien etxeetatik, denda txikiak izten ari dira eta soldata gero eta prekarioagoak izaten ari dira. Horregatik exigitzen dugu, gastu militarren milioi euro hile guztiak, milioi euro hile guztiak, inbertitzea gastu sozialean. Amaika igo egin da, langabeltuen, zera, kopurua, eskualdean. Merkataritza gune erraldoiak ere egin dituzte hemen, industriak ziren leku berean, eta ba, hori badago jendea gaur egun ezin gana egitea llegatu hilabetearen bukaerara, eta diru laguntzak eman bitartean, ba, murrizketak ari dira gertatzen, eta taza gehiago, udaletzeik, gero eta taza gehiago, kobratzen.